Klaseak oso divertigarriak izan dira, bai. Eta nire taldea gainera jende oso desberdina egon ginen. Goizero eta arratsaldero klasera, eta gero arratsaldeko 7:00 aurrera ja denbora libre daukagu. Niretzat ariketak egitea ez da zaila. Eta idazlana adibidez asko gustatzen, idazlana egitea asko gustatzen zait. Zailena da hitz egitea, dudarik gabe. Nire asmoa da irailean egara aurkeztea eta nolabait ni hori txikitatik ikasi nuen euskaraz eta ez dut inoiz titulurik lortu. Orduan da pertsonalki ega lortzea eta nolabait birpasatzeko eta berriz ere erabiltzeko